Ala esan dio. Hasi zaio jartzen. Barazki sariketan bederatzi partaide aurtengoan, Errati Sagarre sariketan 7 partaide. Partaide gutxiago, eso ez da gehiago, hori ez da seian etxarra. Ia behintzen goizak egin dio. Bai. Ya viene eso. Ajo. Si es de chica sí que hay de ese modelo, pero de chico no. A la vuelta. Sí. A los animales. Zapitzena, ugali eta bere laguntzaileak edo bere lagunak egokitu, mugitu artean eta bitartean eta beraik aurkitu, eta 25. argazki. Mira, primero. Estos son patos. Aquí están poniendo.
Ya llevas unos plantillos. A ver. Sí, se vuelve A ver, la botella le da regoteo. Gero iristen ari dira, hain zuzen, Zumarrako zaldia bere. Toko Moxala azpisainean, Belantzako Eusmari Garmendia Mendiola. Yo fuera, esperándolo. Ya le dije de taxista. No entiendo eso. Tengo otra cosa que no hacemos nosotros de mimbre. Te puedo enseñar. Gregorio Pérez Bolu Josueta eta Urteko Moxala. Se la coloco y son muy amigas. Un día tenemos que hablar. Ya le he dicho ayer. Hola, José. Agur. Yo te cojo, yo te amo.
Abere feria horren inguruko datuei dagokienez, aurten esan beharra dago, abelburu pixka gutxiago egon direla ez, baina salmentak gora egin duela edo salmentek gora egin dutela. Aurten 315 abelburu izan dira guztira eta salmentak 124. Iazko salmentak 84ko izan ziren eta beraz buru gutxiago bai, baina salmentak gora egin du eta hori nabarmentzeko modukoa da. Markina Etxemeingo, Alejandro Arrieta, Malas Etxeberria, esan bezala Zumarragako udalak antolaturiko barazki sariketan, sari honetako bat bera izan baita gaur. 250 euro eta otarra beretzat. Barazki lote ikaragarria aurkeztuta, merezitako saria irabazi duena, 250 euro eta otarra beretzat. Gabiriarra honek ere eskualdeko gehigarria jasoko du txalo bero bat. Berronda 50 euro eta otarra, Arantxa Tapiaren eskutik, esan bezala, Jose Lonbide Espineiranentzat.